Bueno, ongitorri eta batez ere eskerrik asko, Andoni, Aitor eta Unas, Herreratik gurera faktoria etortzeagatik. Normalean faktoria kanpora azaltzera joaten garen ez dute, baina olako gauza bat eta non inspiratu zarete, inspiratzen gara, ez? Gure proiektuetan eta hemenka ikusi ditugun gauzetan. Kasu honetan elikadura burujabetza sustatzeko bokazioarekin ekonomatu proiektuan urratz berri bat emateko asmotan eta Herrerako sukalde komunitarioan fijatu ginen eta gonbidatu faktoria etortzea, pixkata saltzarena, zertan den, nola funtzionatzen duen eta taldela detaileak ere bai, proiektu berri hori hemengo faktoriako sukalde komunitarioa inspiratzeko gonbidatu eta eure gonbidapena onartu eta plazerra izango da proiektu ederronen berri zuzenean jasotzea. Eskerrik asko eta, zuen hitza. Arratsalde on, eta eskerrik asko zuei gonbitagatik ere bai. Olako leku zoragarri bat ikusteagatik eta proiektu hau erakusteagatik ere bai, ez? Ni Unas naiz, herreratarra, bera Aitor, sukaldaria, berez Igualadakoa da, euskera ulertzen du, baina hitz egin oraindik ez. Eta horretarako katalanez egiko bat, eta bera Andoni, gure bazkideetako bat, eta beste proiektu askotako liante antzeko bat. Eta orduan bera itzulpena egingo du, Aitorek esaten dugun guztiaren inguruan, ez? Eta, gure ez geha txarlak ematen ohituak ere bai, eta orduan zuke bai lasai, galdetu lasai, gure lehenengo aldietakoa da, sukaldariak era, ez gera txarla emarleak, baina, saiatuko gera aldeneo beren egiten, eta esplikatzen gure proiektuaren nondik norakoak, ez? Kaixo, Aitor naiz, nik Kataluniakoa naiz, y doncs com a Unas, no sé euskera, encara, porto 6 anys vivint a Donosti, i per això està el company Andoni, que traduirà del català a l'euskera. El que no sé és com fer-ho, si que agafi el micro ell, no? I... o què? Sí, no? Igual berak itzitia eta nik itzuliko jat. Ados, ni Andoni, sukalderen erabiltzaile edo bazkide eta erabiltzailea, eta nina ez pixkat probatzen duna edo hauek esaten dutena egia dela eta prestatzen duten hori oso goxua dela. Lehenengo non gauden, zein dan nondik gatozen, ez? Gartzenekin ez Donostiako auzo bat, ez da, nik hor uste ulertzeko, gu fronteran dagoen auzo bagera, Oarsoaldea eta Donosti aldearekin fronteran gaudena, Pasaia, Altza, inguroi, orduan gu ez gera ni behintzat, naiz Donostiar sentitzen, baina, Donostiarra berez naiz, ez? Baina, orduan sentimendu hondiko herri batean gaude, ez? Asko utzitako herri batean gaude, ez? Pasaiako portuak bere kooperatibekin asko zerbitzu asko izan duen leku batean, baina ere batean abandono izugarriak ondana, ez? Baina herri giro edo herri sentsazio puntu bat dakan herri batean gaude, baina era berean berriro ere badago ahultzen edo momentu batean nahiko ahula dana, ez? Eta orduan, auzo horrek badaka ohituragatik elkarte gastronomiko oso potente batzuk, izugarri handiak dian, argazkiren batean ikusiko ez dute. Eta gure betiko auzotarrak gineanak hor, erabiltzen gineala beti ez da ginen infrastruktura hauek eumen izan da, zer erresa izango zen sukaldari bat sartu, menu bat prestatu eta jendeari ematea, ez? Eta orduan horren inguruan beti pentsakera hori, eta halako batean auzotar batek ezagutu zuen Aitor. Eta hor hasi ziren, sukalde komunitariaren buelta horretan nola izango zen, ez? Berak hitz egingo du. Sí que jo soc català i porto 6 anys vivint a Donosti, com he dit abans, i una mica el tema va ser que jo portava ja bastant de temps intentant trobar un projecte on ja fart de currar, treballar a restaurants i simplement exercir la feina de cuiner de manera capitalista, com enfocar-ho d'una manera anticapitalista. Esaten du berak katalana dela, 6 urte da Donostin bizitzen,
eta beti sukaldaren bueltan edo sukaldari bezala modu profesionalean eta merkatu kapitalistan lan egiten, eta urteak zen mazkila pentsatzen nola eman buelta sukaldaritza lanari eta modu ez kapitalistan eta antikapitalista batean bere jarduna egiteari. I bueno, llavors em comenten que hi havia un noi que també es deia Senki, que estava mirant un projecte també de sobirania alimentària, amb les Cartes i demés, i bueno, ja arriba un moment que ens trobem i comencem a donar-li forma a tot allò que tenia ell per una banda treballat i que tenia jo per una altra banda també treballat. Eta orduan ezagutzen du horrekin bueltan zebilela, ezagutzen du Xenki, dela barrerako beste auzotar bat, eta orduan berak ere Xenkik sukaldenen o proiektuaren idea zeukan, Aitorrek ere bai, eta orduan izketan azten dira, eta pixkat azten dira buelta ematen, eta nola egintzen zaketen, biok amezentzuten proiekturi realitate edo. I llavors comencem a pensar en una prova pilot d'un mes de què passaria, no? O sigui, com crear un servei comunitari de cuinat utilitzant les societats gastronòmiques, que són uns espais molt amplis i molt útils com per fer menjar a grans quantitats, i com repartir-ho al barri, i com operativitzar-ho tot i fer-ho efectiu durant un mes de prova. Eta orduan azten dira proba pilotu bat egiten, hilabete bateko proba pilotu bat, zeinetan azten dira pentsatzen edo nola jarri, nola erabili, auzoan dauden eta unatxek esan dituen elkarte gastronomiko guzti horiek sukalde komunitario bat edo martxan jartzeko. Eta hori hilabete bateko proba pilotu bat jartzen dute martxan. I llavors comencem un cop està elaborada aquesta operativa i com hauria de funcionar, el Xenki comença a treballar com la comunitat, o sigui la part comunitària i jo la part tècnica, diguéssim, de cuina, i iniciem un mes de prova. Eta orduan Xenki azten da pixkat arle komunitarioa edo lantzen, eta Aitor parte teknikoa edo bera sukaldaria da nenean edo pixkat nola proiektu horrek horrela egintzen zaken plano teknikotikan. Orduan guk auzoan sortu genuen auzoko elkarte soziokultural bat, ez? Bertan bazkideak sortzeko eta porroa pilotu hortara apuntatzeko auzotarrak. Eta bideo bat prestatu dugu, ikusteko izan zara gure lehenengo bideo bat eratu genuen eta jarriko izugu momentu baten. Talde modura, ekimenak eta jarduerak aurrera eramaten dituen. Jarduera horiek mota ezberdinetakoak izan daitezke. Tokiko ohiturak eta kulturaren adierazpena. Jol eta jolasetara bideratutakoa, sorkuntza artistiko eta simbolikoa, edo taldearen bestelako behar material eta ez materiala asertera bideratutakoa. Beti ere, erregintaren bitartez. Orduan egiten da komunitate bat sendo. Bere bizimodua aurrera eramateko beharrezkoak direnak elkarrekin kudeatzeko gai denean. Elkarri. Helburu horiek dituen proiektu bat sortu da Herreran. Herrerako sukaldetzeko. Auzoko elkarteekin lankidetzan, bizitza erdigunean jarri eta auzotar guztion biziraupenerako funtsezkoa den elikagaien prestaketara bideratutako kontsumo kooperatiboan oinarritzen den. Goizean, tokiko ekoizpen produktuak prestatuko dituzte sukaldariak, eta bizpahiru arratsaldetan prestatutakoak jaso erabiltzaileak. Parte hartzearen bitartez, zerbitzua etengabe egokitzea bilatu. Naturarekin sintonia, jasangarritasun irizpideekin eta janariaren kontsumo zikloa itxiz, tokiko produktu osasuntuak eskuragarriak diren preziotan lortzea bilatuko da. Inklusio irizpideak tarteko, auzoko harremanak sendotuz eta euskararen bizitasuna ospotuz. Irabazi asmorik gabeko iniziatiba. Mozkinak, ekimenaren hobekuntzara eta auzoan hartzeko proposamenak sustatzera bideratuko dituen. Auzoko zerbitzu bat, denon beharrak elkarrekin kudeatuz, denok ateratzen garelako irabazi. Hilabete bateko probaldian parte hartzeko prest. Ekimenaren berri produktatzen emateko eta hura auzotarroi egokitzen hasteko asmoa, bi bilera izanez jarriko dira. Etorri obere
etorkizun horretara. Ingurugiroagatik, auzotarrengandik eta norbanakoentzat animatu zaitez ekimenean parte hartzea. Eman ziztera gure webgunean. Auzoko zara? Prueba, beste da. Hor? Vale. Vale, orduan, hilabete bateko proba pilotua egin genuen, eta bertan 74 bizilagun bazkidatu ziren, ez? 74 bizilagun bazkidetzea hortatikan 2216 razio prestatu genituen hilabete horretan, ez? Auzoa, eutzen genituen 6.612 euro, ez? Berriko bango soldatekin edo betako komertzioekin eta inguruko ekoizleekin banatu zirenak, ez? Eta orduan, hori, ikusi izan, proba positiboa izan zitekela, ez? Bai datu horiek ikusita, baina, bueno, sukaldeletik ere bai, berak esplikatu bezala, bai, ikusi izan, aurrera jarraitzeko aukera zegoela. Bueno, como ha dicho Unach, pues, ay, catalán, coño. Com ha dit l'Unach, bueno, la prova pilot va ser bastant positiu. Bueno, el tema que, a veure, doncs, com tots els principis, va ser una mica desquiciant, perquè, bueno, tot el tema operatiu que teníem en aquell moment no teníem ben bé, hi havia parts que no teníem ben bé clares com fer-ho, perquè també, per exemple, teníem el local on cuinàvem en un local diferent on emmagatzemàvem el menjar, llavors hi havia sempre 3 hores de logística diàries, no sé què, i bueno, proba pilotuan edo hasi zirela eta bueno, naiz da positibo izan, hasieran nahiko eskizofrenikoa izan zela, zeren alde batean sukaldea zeukaten eta beste toki batean zeukaten janaria edo biltokiratzen edo almazenatzen zuten tokia eta repartoa ere egiten zuten tokia, eta hor bizkat batetik bestera muitzeko trajen guzti hori nahiko eskizofrenikoa izan zela. I bueno, després arriba la pandèmia i es prohibeix tota activitat a les Elcartes i llavors, clar, hem de frenar l'activitat. Llavors, a veure què fem, no? Pandemia iristen da, justo hasi berrita pandemia iritsi zen, eta aktibitate guztia doitxi berri izan zuten, eta hor gelditu zen pixka zintzelik, etzekitela oso ondo nola egin aurrera, edo nola jarraitu. Orduan, geratu ginean, esaten, sukalde gabe gaude, oain zer. Saiatu ginean Euskal Gobernuarekin hitz egiten, eta holako gauzak, baina, bueno, sako roto. Eta orduan, batean agertu zen Herreran beste sukalde bat, zala Herrerako jubilatuen elkartean. Eta sukalde hori gutxa zegoen, eta gainera pandemiak ez zuen itxi, ez? Itxita zegoen, beste arazo batzuk ditulako edo jende faltagatik hola, ez? Orduan, zegertu zen, geneukala sukalde bat, txikiagoa, eta ikusitu zuen imaginetan ze pedazo sukalde zituen elkarte biek, ez? Txikiagoa, kalitate txikiagokoa, baina era berean logistika arazo guzti horiek ez zituna, ez? Osea, frigoifikoak eta dena hor jarrita genitunak, eta orduan hobeto ez geneukan 2 orduko lan hori gauzak eramaten, gauzak ekartzen, eta banaketa bertan egin daitekela, ez? Eta orduan, esan genuen, probatuko dugu, eta aurrerakagoaz. Eta horrela, 2022 urtean, jarraitasun batean egin genuen gure lana, ez? Eta gero, bueno, ja hemen gatoz, hori, ez? Sukalde komunitarioa zer dan esplikatzera, ez? Bueno, ekonomikoa, politikoa, soziala, elikaduraren ingurumenan aldetikan zer dan, ez? Guretzako espazio komunitario eta pribatu batean irabazi asmorik gabeko iniziatiba batean egiten den jarduera bezala ulertzen dugu sukalde komunitarioa, ez? Beti ere komunitatearen onuran. Hori da ezaugarri politiko eta ekonomikoak dituena, ez? Baina beti ere komunitateari begira dagoen sukalde bat, ez? Ekonomiko aldetikan, hori ez, irabazi asmorik gabeko
ekimen bada, ez? Ez dugu, horrek ez du esan nahi, guk ez dugula landuin bat sortu nahi, ez duguna bestik ez da, irabaziak baldin badaude, berriro ere nahi dugu dugu bai proiektuan, edo bai antzeko beste zerbaitetan, ez? Baina, bueno, zuzat hemen nahiko ondo ulertzen dezutela zer den hori, ez? Eta gero, sartzen den onura guztiare bai, komunitatean lantzea, ez? Ez begiratzea joan inago lan batean netzako etekina sortzeko dala, ez? Sino komunitateari ongizate bat sortzeko interes batean dagoela, ez? Azkenean parte hartzea, bilatzea, komunitatea sortzea, eta gero ere bai, albaldin bada, ondo sukaldatzea eta platerak ondo eramatea, ez? Eta bat ez bai, gain balio pribaturik gabeko lan postuak sortzea, ez? Azkenean da, zaintza bidez bai, lan duinak sortzea, ez bakarrik ekonomia, diru aldetikan edo edikan, sino ere bai, zain duz eta ez, beste balio batzuan sartzea, ez? Politikoa. Bai. També a nivell polític, el benefici que té cap a la comunitat és, a part que tota l'economia retorna a la pròpia comunitat, me quedo en blanco. Ez pixete, termino politikotan esan entzun, sortzen onura guztiak edo komunitatera bultatzen direla, baina gero baita ere pixka batez, eta hoia, bezero edo erabiltzaile bezala, ze onura dakarkin, batetikan erabiltzaile bezala, eta hori zera modu pribatuan, kentzen dizun lan guztia, eta baina baita ere, nola baita ekarpena egin alizatea, inguruan dagoen, ehun ekonomiko eta komunitario horri, ez? Eta oso, eta jaren ere kostia propioa da, baina oso lotuta, bertan dauden ekoizle guztiei egiten dien onura, eta jakitea ere, nik kontsumitzaile bezala, zer kontsumitzen dezun eta nork ekoiztu duen, ez? Eta horrek badauka gain balio, nik letxugoa jaten detean, badakit nork ekoiztu duen, eta gainera, izugarrizko kalitatea dauka, ez? Eta gero ja pixatera biltzaile bezala, ez dut konpraritia joan behar, ez dut zehatu behar, ez? Eta taper batean daukat, goxo etxian. Gero baita ere, dago beste puntu bera, denda txikien balio horri ematen diona da, eta azkenean gure sukaldeak lortzen duen ere bai, ez behar izatea makroinfrastruktura handiko dendetara joan beharra, ez? Carrefour, Eroski, Mercadona guztietara, azkenean gure lan honekin egiten duguna da auzoan erosi, eta gero era berean saiature bai, jaki horiek beti garestikoak direnak, azkenean lortzea komunitate batean, modu egokiago baten iristea, ez? I, bueno, a la part alimentària, els beneficis que aporta la comunitat és la possibilitat de que la gent amb rentes que no siguin, amb rentes mitges normals, pugui accedir al producte quilòmetre zero, que molts cops no és així, moltes vegades el producte quilòmetre zero i el producte produït a nivell local es transforma en algo elitista, que només pot accedir la gent de renta alta. El tema del temps de cuinat, que també es fa en comú, es fa comunal, i llavors diguéssim que la gent pot consumir un producte fet a casa, amb molt de carinyo i sense tenir aquesta inversió de temps i sense invertir aquest temps. I també una cosa interessant és que, com que diguéssim que les comandes de cuina són de la setmana anterior, els usuaris i les usuàries han de programar la seva alimentació per la setmana següent. Llavors s'escull el menjar des d'un lloc més tranquil i no des d'un impuls de consum que porta moltes vegades a consumir coses que diguéssim que no ens fan bé o que no van amb la nostra alimentació adequada. Bai, esaten zuen, badaukala beste karpen bat ere dela tokiko produktua, edo kilometro zero produktua normalean errenta altuei edo bideratuta dagoena, edo prezio altuago badaukana. Horrelako mundu komunitarioan egitearen bidez, errenta normal edo errenta baxuko jendeak ere horrela irismena edo iristeko gaitasuna daukagula, ez? Eta beste bat ere, sukaldatzen edo bazkaria prestatzen pasatzen denbora guzti hori, nolabait komunalizatu egiten dela, eta horrek ere ez du esan, baina esan zegoen lan reproduktiboak ere nolabait edo komunalizatu egiten direla, eta normalean
emakumeek egiten duten edo emakumeei egosten zizkien lan guzti horiek nolabait ere sozializatu edo egiten dirala, ez? Hori, nik bota baina. Gero bero, aspektu sozialetikan asambladaren formatua zehatzen geraz sortzen, ez? Hori bai lanketa batean gaude, baina horrela bai nahi dugu komunitatea buru jabe izatea, ez? Azkenean komunitate bakoitzak erabakitzea zer nahi duen egin sukalde horrekin, ez? Lanketa batean da, etengabeko lanketa bada ere bai, ez? Hori bai datu bezala arlo sozialetikan. Gero ere bai lortzen dan beste gauza da espazio pribatuak publiko edo erdi publikoak bihurtzea, ez? Azkenean bi elkarte pribatu genitunak edo zarretxe batean gauza komunitaterei begira egiten den gauza bat pilatzea, ez? Azkenean da, orduan beraiek ere bai publikotasun puntu batea bideratzea, ez? Eta gero ja da, ingurumen arloan, delikaduranak Aitorrek zehatzen du, bueno, esplikatu bai, hemen euskeraz dakagula, eta Aitorrentzako iguale bai ez da lain erresa, horregatik egitea, baina, bueno, ingurumenen arira, zer da, zer egiten deguna ontzi eramangarrietan, ez? Guk banatzen ditugu taper batzuk, gero bueltatzen direnak. Orduan horrek ere bai egiten duna da ez botatzea plastiko asko, ez? Egiten dugu lanketa plastikoa dela, eta perrak plastikozkoa dialako, baina azkenean, hori, 2.200 ontzin bazian pilotuan, 2.200 ontzi gutxiago egin ziren gastatu, zetik errekuperatzea dituzu, eta da joan etorri bat, ez? Denbora guztian. Gero ere bai da, menuaren rotazioak elikadura formatu ezberdinak hartze ditula, ez? Azkenean jutezea ezagotzen garaian garaikoz produktua zein dan, kilometro zero zen dagoen, aldo horretikan ere bai irakaskuntza bat dago, ez? Gaur egun dagoen gaitz bat, da ez dakigula garaian zer dagoen, ez? Tomatea nahi dugula jan neguan, eta tomatea ez da neguko produktu bat, ez? Eta orduan horre ere bai lanketa bat dago eta hezkuntza puntu bat dago, ez? Baina baita ere ingurumenekin zentzua dakana, ez? Eta beste batikan, sukaldeak komunak izatean, ez? Sukalde batean denentzako egitean, azkenean horrek ere laguntzen du, energia gutxiago gastatu behar izatea. Azkenean zu aprobetxatzen zaude zu berdina denentzako, ez bakarrarekin, ez etxe guztietan iboteko bakoitza sukaldatzen taola, ez? Orduan hor ere bai lortzen dezuna da, hori, ahorro energetiko puntu bat, ez? Eta gutxi gora bera, hau da, global baten, igual bateren gauzaren bat aztu zaigu, o lo que sea, baina hau da, filosofia o etika doan toki hona, ez? Zaki zer begitu nahi du. Todo ben? Orduan, funtzionamendua. Gu elkarte bat gera eta bazkidetze punto bat da. Eta azkean, superatzen hemen inguruan bai elkarte gastronomikoak eta hola egongo direna, edo txokoak, ez dakit nola deitzen dut hemen, baina, bueno, guk elkarte gastronomikoari begiratuz egin dugu gure lan modua, ez? Azkenean, bazkidetze zera, eta bazkidetze horretan zuk onartzen duzu taperretan egina dagoela, zeinek sukaldatzen duen, zeinek horre egiten duguna saltatu sanidade puntu bat, ez? Azkenean ez dugu pasa behar egin behar degula jarri, izoztu ez dakizen bat gradutan, paso guzti horiek ititugu saltatu, ez? Azkenean zu bazkide bezala onartzen dezulako taper batean jasoko dezula egiten duen esto, baina da, elkarte gastronomiko batean onartzen zuen bezala bazkideak sukaldatu dula eta zure mailan jarriko duela, ez? Eta orduan, sortez Euskal Herrian dakagu limbo legal hori. Eta limbo legal horretan mugitzeko aukera ematen digu, horre lan bat eginda dago, Donostiako olatu fabrikaekin ez dakit zer nintzen, melio horiekin. Eta horre bai egin genuen lan bat, esaten hau legalki egin daitekeela, ez? Zea legal bat dagoela, limbo legal hori dagoela eta aldela. Orduan, gure arazoa zer da, bai edo bai, bazkidei egin behar diegula. Ezin dugu guk saldu, ezin da etorri pertsona bat eta esan nahi dut taper bat, ez, bazkidetu inbartzara eta bazkidetze horretan muskulatura punto bat lortu behar da, ez? Azkenean horrek ere bai, lanketa bat ekartzen duelako eta azkenean sukalde horretan nahi duen pertsonak egon behar duelako, ez? Eta orduan, behin bazkidetuta, ez? Urrengo lana da, ez du gehin bartzerala aukeratu menu estiloak, dauden menu ezberdinen estiloak. Behin hori aukeratzen zunean, apuntatzen zera, menu aukeratzen duzu, eta orduan dator sukaldariaren lana. Dara, menua prestaketa eta guzti hori. Bueno, sí, como hay lunas, todo el sistema de comandas funciona que
en principi, el dijous tothom ha d'haver fet la comanda per la setmana següent. Això el que facilita és, per una part, que des de cuina ja sabem tota la feina que haurem de fer la setmana que ve, per tant el dijous podem començar a preparar tot el que es consumirà dilluns, i per altra part també podem posar-nos en contacte amb els proveïdors i fer les comandes també perquè arribin dilluns i de més, perquè clar, si no oblidem que treballem en botigues petites, en proveïdors petits, per tant no els podem demanar de cop 40 quilos de carn moltes vegades, no? Perquè en una botiga de barri 40 quilos de carn pues igual és el que venem tot el cap de setmana i et diuen que on vas. I... Uste, danak ulertzen zuela itzitun dunean, ez da? Ez. Bueno, esaten du, ezuk bai, komanda ostegunerako eginda egon behar duela hor jartzen du utopia dela, eta nina izoietako bat, ez etena inoiz, garaiz egiten eskaera, eta beti idatzi behar diate, unaxek ez dakitzen bat aldiz idatzi egiten, markatu. Eta orduan idea da ere pixkate dendari txikiei eta, bai beraiek ere, eskaeren araberako konpra egin alitzatea, baina baita ere dendari txikiei ere, ez egun batetik bestera 40 kilo aragi eskatzeana, ez? Eta orduan horrek ere badakar lako, ekologia bat esan genezaken, ez? Eta denbora ematen dien, bai beraiei eskatutakoa prestatzeko, baina baita ere hornitzaileei ere eskatutakoa edo edukitzeko. I, bueno, bàsicament això, o sigui, per una part la cuina, per altra els proveïdors, i bueno, això també comporta una feina de comunicació bastant gorda, que ara explicarà l'Unas, perquè clar, nosaltres enviem el dilluns el menú de la setmana següent. Llavors totes les sòcies l'han de veure, escollir i hem de rebre totes les respostes. Llavors això és un procés a vegades una mica llarg. Esaten du, astelenean bialtzen dutela urrengo asteko menu aukera, eta orduan sozio guztiak aukerak eta egin barutela, eta orduan bera jasotzen dutela komanda, eta hori dela bizkate prozesuaren edo parteen gorrosoena edo zailena, ez? Ostiralean Aitorrek menua prestatu, kronologia bezala jartzeko, zabaltzen digu guri, komunikazio bezala guk tabla prestatzen dugu, eta astelenean bidaltzen diegu bazkide guztiei. WhatsApp kanal batetikan, Telegram kanal batetikan, edo ahoz, edo badago jendeare bai, ez duela parte hartu nahi teknologietan, da orduan nahiago dula bertara etorri eta eskatu, ez? Orduan, astelenean bidaltzen da, eta eskatzen zaila asteazkenerako erantzuna ematea. Upi urte eta pikotan, gertu da erantzuna asteazkenean eduki degula, eta orduan da, bigarren lana da, asteazkean bergogoratu, falta direnei, mesedez, deitu, no seke, eta azkenean orduan ostegunean, eta última hora, venga, ez dezula askatu, eta orduan ostegunean ja, lortzen dugu, ja menua jakitea. Horrek zekartzen du, ja dakazu, menua prest, dakizkizu ja, 40 lasaña, 40 ez dakitzen bat, 30 piko tal, dazkazula prest, eta hurrengo asterako zer eskatu behar duen, eta orduan Aitorrek erosketa egiten du, eta planteatzen du hurrengo asteko lana. Eta gero zer da, horren atzean, etortzen da hurrengo astelenean, etortzen da banaketa momentua. Horren guk banaketak, bazkidei banaketak egiten jartzen dizkiogu bi egunetan, ez? Astelena eta asteazkena, azkenean diralako egun horiek ontziratzen diranean sukaldetikan, ez? Astelena eta asteazkenean. Lankarga gehiena egun horietan jartzea dugu. Orduan, astelenean egiten dira goizean zehar, eta bazkideak etorri daitezke atxaldean taperen bila, egoitzara. Aukera bezala, jakinik jende guztiak atxalden ezin duela, guk jarri dugu, Herrerako sukalderen mobida da, komunitate bakoitzak nahi duena inlezake, komunitatea sortzen denean ez, aste artean guk jarri dugu goizean jaso alitzatea, eta ostegunean ere bai. Orduan egiten dezuna da, asteleneko ontziratzea, astene eta asteazken artean banatu, eta asteazkeneko ontziratzea, asteazken eta ostegun artean banatu. Orduan zer da, hori izango zen lehenengoa, ez? Imaginatu, astiralean prestatu, astelenean nik bidali, zuek eskatu, eta hurrengo astean etortzate bila. Zer gertatzea, ostiralean errepikatzen da prozesu berdina. Aitorrek guri menua prestatu, guk astelenean berriro, zuek banaketa etorri zatenean ja menu berri bat dakazute, eta orduan eskaera berriro ostegunerako egitezute, eta horrela rotazio bat. Elementu garrantzitsu bat ator orain da, rotazio horretan, dena taperrak bidez dala, hor hasten da taperren joan etorria, eta hor hasten da ahorro energetiko hori. Orduan, astelenean ematituzun taperrak, urrengo astelenean ekartze dituzu. Eta orduan horrela lortzen dugu ere bai, taperrak mantentzea, taperrak edukitzea, eta guztiko ez dakit ondo ulertu dan, edo...
Bai, nahi dutena. Bai, hor daude aukera ezberdinak, oain erakuste izkizut aukerak eta guztieri. Hoi da, ordainketaren arabera, edo hasieran esan duten menu mota eta menu eskaintzaren arabera, eskaeraren arabera. Eta nahi bat zute ja sartzen gera, menu batekin, menu irudi batekin. Hau da, menu irudi bat, gure egun batekoa, ez? Guk beti egiten dugu astelenetan barazki plater bat, arragi plater bat eta arrain plater bat. Eta gero hortaz aparte daude lekaleak, daude iraunkorrak diren platerak, hor arrozak, pastak, entxaladilla, kremak, saldak, guzti hori denetai dago, hor dago lista bat oso potentea, gero bai ikusiko egula beste aplikazio batean. Baina erabakia planteatzeko, nik hau ostiralean Aitorrek pasadit, nik astelenean plazatzen diet bazkidei. Eta horren jartzet, astelenean dakazute, potxak urde azpikoarekin, marmitakoa edo jasko pattaia. Ez? Hoi aukera bezala. Eta beti ere bai dazkazute txitxirioak, dilistak, hor dago dagoen gauza guztiak. Gero guk ere bai, dakagu ere bai, azken burutarako taula, osagarri batzuk. Guzti hori aukeratu ezakezu. Zentzu batean, zuk itezu eskara eta hurrengo astean tortzera bila. Aste azkenean, dakazu menestra, barazki menestra, arraipikilloak eta aragi gixatua. Hau da, adibide bat. Hau da, aste bateko adibide bat. Hurrengo astean erabat aldatzen da. Lehenengo hiruak, zatik beste guztia beti dago. Lertzen? Lekaleak, osagarriak eta pasta eta beti daude. Bai, batu esaten ez hori matentzu. Bueno, també dir, perquè sé que hi ha gent que són cuiners i demés. El tema, o sigui, abans, quan vam començar, vam plantejar només una llegum cada dia, i després, o sigui, quan vam passar a la cuina on estem ara, que era més petita, vam plantejar que aquestes llegums i aquestes cremes podien ser congelades i que després la gent les regenerés a casa. Llavors ens vam adonar que si teníem prou espai de congelació el que podíem fer és tenir 4 opcions de llegums en comptes d'una, perquè si se l'havien d'emportar congelades. Hasiera batean, bigarren sukalde horta pasarte, astean zegoen bakarrik lekale bat edo zerak jateko aukera bat. Baina bestera pasazirenean eta kongeladora handiago bat edo zokatenean, konturatu zirean uki zitzazketela lau lekale mota. Eta hori kongelatuak ematizkizue eta beti dozkazu aukeratzeko, garron gorriak, txuriak, pikart, eta garbantzoak eta crema también, siempre. Y la resta de plats, vull dir, al final, sí que per exemple les pastes, les salses estan congelades, llavors el que es fa és cou la pasta al dia, com tot un sistema d'organització que jo crec que ens vam liar molt la manta a la cabeza en un moment on ens van baixar els socis i ara ho hem de mantenir. I bueno, o sigui, ara mateix, els dilluns, que és el dia més fort, hi ha una persona de les 3 cuineres que som, dedicades permanents unes 5 hores, 4 o 5 hores només per fer tota aquesta mandanga. Ho entès molt bé. Ho entès molt bé. No? Bueno, o sigui que els permanents, vull dir, hi ha que la meitat estan congelats i tal, que igual ens vam flipar una mica. Bai, hori, sozioak etxiziala eta orduan, bueno, tioto esan dut aukera gehiagi jarritzen dituzela, ez? Eta hori hori mantentzeko zailtasuna dauzkazuela, ez? Unax? Tema de... Ens han posat socis, mantenir tota aquesta oferta. Hori da, bale. Zera gero sozioak berriz hilo zianean edo horlako eskaintza aintzabala mantentzea banaiko erokeria dela. Orduan, sukaldarietako bat, egoten da, astelehen goiza guztia dedikatua, gauza eskaintza guzti hori bermatzera, da, pasta egostera, edo zera, ez? Zeren pasta karrozak eta astelenetan egiten dituzu, ez? Eskaintzaren arabera. Vale. Eskaintzaren arabera. Bai, astelenetan eta bai asteazkenetan, bi egunetan egiten dira. Da, bai, beti daude. Osa, gauza bat, azkenean ideia da, zuk plantatzen zuenean 3 plater astelenerako, beti dago jendea, igual hau ez zait gustatzen, ez? Eta orduan, aukera gehiago ematea, ez? Jendeari, bai, ondo goteko. Ez dakitu galdera idakazuten, ulertu zuten, funtzionamendua, gutxi gora nola dan.
eta gero jau da gure eskaintzak, ditugun eskaintzak, ez? Kostuak eta guzti hau da Herrerako sukalderen adibidea, osea, gure formatuaren adibidea. Eta hoi da, gaur egun dakagun bezala. Gaur egun guk dakaguna da 20 euroko bazkide kuota bat, minimo bat. Hortik hasten gera, ez? Orduan hilabetean parte hartzen duen bazkide orok, 20 euro ja ziur ordaintzen ditu. Eta gero ja dazkagu kantitatearen arabera menu erdia eta menu osoa. Menu erdia dira 4 taper, menu osoa dira 8. 8 taperra jasotzen ditunak, jasotzen ditu 4 astelenean eta 4 asteazkenean. 4 taperra jasotzen ditunak, menu erdia jasotzen ditunak, jaso ditzake 4 astelenean eta asteazkenean batez, edo alderantziz 0 astelenean, asteazkenean 4, edo 2 eta 2. Hor moldaketa bat dago, ez? Produktu estrella gurea azkenean da astelenean 4 jaso eta hori da astelenean diguna izatea lokura bat. Baina, bueno, orduan hor daude gero eskaintza ezberdinak. Oinarrizko eskaintzean sartzen dira plater iraunkor guztiak eta lekale guztiak. Eta hori da merkeena, hori da basikoena, ez? Azkenean da errezena dana eta igual merkeena dana, ez? Oso jende gutxik hartzen du, baina, bueno, hor dago bazpare, batek nahi balin badu, minimo bat, eta ez du sartu nahi beste ambito guztian. Gero dago eskaintza vegetala, eta hor sartzen dira barazki plater guztirak, eta gero arrain edo haragi platerak moldagarriak direnak ere bai, ez? Guzaltzen gena menu horretan, 175 moldatu izatea. Argi dagona da, legatza saltsa berdian ezin da moldatu. Legatza da. Albondiga batzuk ezin dira moldatu. Baina igual lasaña bat atunana egiten dugu barazkiarena. Eta gero dago ja eskaintza osoa. Eskaintza osoan sartzen da ja lehen ikusi dugun menu guztia. Hartu dezakezu, zure kopuruaren arabera nahi duzun guztia. Orduan 8 taper eskaintzen ditut eskaintza guztia, orduan hartzezu 4 taper astelenean eta 4 taper asteazkenean. Eta listo, eta gero prezioak ikuste dituze, juten dira astean hori gehitzen, 20 euroiek eta gero beste kantitate hori. Orduan 8 taper astean 4 astetan, 180 euro da kostu totala. Eta oso ondo dago, eta gainera kontutan izanik, auzoan erosten dezula, gertuko alimentoa eta askotan ere bai garestia dala guzti hori, ez? Azkenean beste lekutan, baina garestiagoa. Baina komunala izatean, egiten dezuna da sortu moduak merkeago izatea, ez? Ez dakit zerbait egitu nahi duzun, ondo. Zuek ulertu dezute, bai? Aurrera goaz. Orduan, ja sartzen gera beste gauzatean, hor gero Aidorek esplikatuko du, baina, bueno, ulertzeko kontestualizazioa da, Herrerako sukaldek proba pilotu egiten du, bazkideak lortzen ditu, baina pixkanaka aldaketekin eta pandemia gehi bestea, bazkideak juten dira desinflatzen, modu batean, ez? Eta nahiz eta berriak sortu, da como un quiero y no puedo lako zerbait, ez? Orduan, planteatzen gera, igual beste gauza batzuk ere bai mugitu behar direla, ez? Bilatu behar direla beste tresna batzuk, bilatu behar direla beste konta, eta orduan, azten da sortzen Basa Jaun elkartea. Basa Jaun elkarteak sortzen da, ez? Zer da, ekimenaren erantzun prozesua erraztea, eta nodoak sortzeko eta ondoren konfonderatzeko ideiaekin sortzen den elkarte bat, ez? Hor baten Aitor da gehiena sartu zena hori egiten, eta horan berak esplika dezala nondik norakoak. Bueno, un cop vam engegar la cuina d'Herrera de manera ja permanent, diguéssim que primer vam veure que hi havia molts, vull dir que els socis anaven pujant i baixant i que era com molt difícil tenir com una estabilitat en aquesta gent que es comprometia a agafar el menjar un mes sencer i bueno, perquè és una cosa bastant temporal. Llavors ens vam plantejar com créixer, no? I l'única manera que aquest projecte pugui créixer vam veure que era la rèplica, perquè les cuines tenen un límit.
pandemien karietara eta pixkate bazkide erabiltzaileen gora bera horiek ikusita, eta ikusita oso zaila zala borrako estabilitate bat mantentzea, erraminta berriak edo martxan jartzen dira, eta hori ikusten da, azteko modu bakarra edo dala, sukalden edo descentralizazioa eginez, ez? Eta hori, nodo ezberdinak edo sortzituzte, baina nolabait herramienta edo lanabez bateratu batzuekin, ez? Llavors, vam anar fent pensant com es podia replicar aquest projecte a altres barris, a altres comunitats. Vam veure que, primer, les comunitats que fessin una cuina comunitària havien de ser sobiranes sobre elles mateixes i sobre la cuina i sobre com funcionaria, però el que sí que vam veure és que el que costava a l'hora d'arrencar una cuina comunitària era com l'accés a les eines, tant formatives com tecnològiques, com d'espai i de més. Orduan, sukalde hauek edo sustatzerakoan, edo sukalde komunitario deszentralizatu hauek sustatzerakoan, planteatzen zuten sukalde edo komunitate bakoitza, sukalde baten bueltan komunitate bat erekitzen dela, eta horrek sukalde horiek subiranoak izan bartzirela. Baina sukalde hauek martxan jartzerakoan, gehien kostatzen dana edo, dela pixkat sukaldeaz aparte, behar dan beste azpiegitura guzti hori eukitzea, ez? Eta orduan, I llavors el que vam començar a fer és començar a crear unes eines que es podien compartir entre totes les cuines i mirar quines d'aquestes parts podien ser compartides i quines parts de sobirania i més de comunitat havien de ser pròpies, identitàries de cada comunitat. I això és una mica el concepte de Wasserhauen, de que unes cuines amb una sèrie d'objectius polítics i socials que els hem explicat abans, que es puguin confederar i compartir eines, qual és bastant interessant. Esan duguna pixka bat, orduan, idea da, sukalde autonomoak eta zeratzea, eta edukitzea baliabide batzuk, konfederatu daitezkenak edo, eta sukalde guztientzako erabilgarriak izango diranak, ez? Esplikatzeko kontestua da, azkenean Herrerako sukalde lanean zegoen ginean, beti izan Google galdetebi bat, eta Google galdetegin ostean, Excelean honek bat daka, suma, tal, eta batzutan zan un kaos, batean zuk eskatzezu xolomoa, pero te apuntauke arraia. Eta orduan da, pues lo siento, pero dianian bosteun razio, pues bat beti zegoen fallo bat, eta falloak gutxi egiten genitun, pero zan un kaos, porque zan Excelean pasatzea horas y horas, ez? Hortaz aparte, ikusten da gabezi puntu bat, Herrerak ez dula, que falta, eta repliken sortze guztu hori, ez? Orduan, replikak sortzeko, ideia da guk ez dugu replika sortu nahi. Ez dakit nola esan, ez? Komunitateak izan beharko luke, sortu nahi duena, hango komunitateak, edozein herriko komunitateak. Baina, igual, behar dana da zeo zer, komunitate horiek sortu alizateko erreplika horiek, ez? Azkenean laguntza, tresnak, guk dakigun guztia, ikasi dugun guztia, eta guzti hori leku batean sartzeko, ez? Neuz ez hori dela Wasserhauen, ez? Bota. Oaindikan erantzuna da, oaindikan sortu behar ditugula. Kuestioa da, gero iritsiko da, beste puntu baten komunitatuko dugu Grossen ere bai gaudela, nodo bezala, nodo reparto bezala, ez? Baina realitate izango zen, ideala izango zen hori, konpartitu alizatea gauzak eta bakoitzak bere aldeak ikustea, ez? Aurrerago jarrita genukan, hori, ez? Zure galden erantzuna, ez? Komunitate bakoitzaren alde ahulak eta alde potenteak gero jakin, eta igual horre bai elkarte horretikan bajungo zan lantzen. Azkenean landatu behar baldin bada lur gehiago, pues igual
nun landatu daiteke, erreran ez, adibidez, krosen ez dare. Orduan ikusi beharko litzateke nun landatu daitekeen. Eta horre igual hauen lana da, baina idazteko dago. Osea, guk oraingoz ez gera hortara iritsi. Oraindik gaude fase de hori. Egonkortzeko fasean ez. Baina adibidez, bai dago lanketa bat, eta igual orain aplikazio bat erakutsiko dizuegu, app bat, pasaje honek sortua, eta app hori brutala da. Eta app hori oso moldagarria da, eta ideia izango zen gaine komunitate bakoitzak app horretan kapazia izatea komunitate bakoitza manejatzeko. Eta nahi bat zute sartuko gera eta ikusteko nola egiten dugun gaur egun eskaera. Kasu honetan, bai, sukaldea partekatzen duzu, erreran sukaltzen duzu eta grosera ematen duzu banaketa egitera, beraz, konprak eta guzti hori oraindik bateratuak dira, ez, edo? Bai, hori esplikatuko nizueke, orain groseko esplikatuko genulako, orain errerako sukalde bere gainean, dakan groseko repartoa. Orduan dena sukaldatzen da erreran. Dena erosten da erreran, dena egiten da erreran, eta grosen banatzen da bakarriga. Bere alde honak eta txarrengo gero xagoera esplikatuko dizuet, eta gero urrengo horria hortaz goa. Baina bai da, gaur egun da, errerako sukalde, eta gros dago hor, baina dago hor potente, gero esplikatzen dugu. Bueno, app-arena egiten dizuegu irakutsi. Hau da, hasierako horria, eta hemen ikusten bazkide zenbakia eta gakoa. Ez da. Horre ematen eta sartzen zera hemen, ez? Eta orduan aplikazioak dakaz prestatua, oain egin dugu impersonal batekin, ez? Da jarri daiteke osoa kompleto, repetible, ez? Hori da menu aukera bat, ez? Jandagoena. Hor ematen badiogu, sartzen gera aplikaziora. Aplikazioan ikusten dugu astelena goian, asteazkena ere bai ondoan, ez? Oain bertxe bertan dago astelena jarrita. Hau hurrengo asteko menua da, ikusi dezazuen, hau jakin dezazuen. Eta orduan dazkagu hemen, barazki lasaina. Hemen dauzkagu zer da, alergiak eta bere, bai ez, alergenoak eta guzti hori, eta orduan sartzen gera, eta hemen azaltzen zaigu. Alergeno moldaketa, ez aukerak, bestutan izan daiteke bexamelarekin, napolitana saltxakin, hori ere bai, markatzen du, aukeratu daitezken gauzak dira, ez? Eta hemen jartzen dizu bukaeran, aukera gehitzeko. Zuk lau platera arte hartu ditzakegu, eta esategu, bale, gehitu, ja, eskatu dugu bat. Gero dakagu, amuarrain basatia. Bueno, aguazen, usatu dugu, nahi dugu, bale. Hemen dakagu aukera, ez dago alergeno matarik, ez dago aukerarik, bale, orduan gehitzen dugu beste bat. Dilista potakea, ez den nahi. Sigo ez da, orduan dakagu entxaladak. Iriketzitugu entxaladak eta hemen ditugu, hori. No soy habil ni egizten. Hori da. Pues hemen dazkagu entxaladak, entxalada mista, ensaladia rusiarra, fruta macedonia edo patata entxalada. Aguazen, fruta macedonia eskatzera. Venga, gehitu. Dezkagu lekaleak. Txitxirioak, dilistak, babarrun zuriak, tolosako babarruna. Batutan bai ukitzen dugu esteren bat, baina hori da dagoena. Bueno, ez dakagu gogorik, dilistak ez digua, besterik nahi. Behiratzea, pastak. Pastak berriro, hori. Napolitana, bolonesa edo pasta entxalada. Bueno, nahiago eta arroza, venga. Arrozera juten naiz, eta arroza entxalada. Adibidez aukerak hemen dauzkat. Arrotzik gabe, arraina gabe, vegetarianoa, veganoa, rintzait dena ondo, baina nahi dut integrala. Pues jartzet integrala. Eta orduan ere bai, gehitu. Orduan ja, eskatu ditut lau, hemen jartzit behan, zegit ikuste zuten, lau. Ja da, astelenekoak eskatu ditut. Baina badakit etxera etoriko zaidala nire ama. Listo. Eta nire ama gustatzen jo, salda. Hartzen dut, eta hoi asko salda bat eskatzen dut, eta orduan gastatzeit erosi. Ja, pasatetelako nire kuotaren plazoa, eta orduan ja, erosketeko aukera dakat. Orduan bateiot erosi, eta ja, eskatua dakat. Orda, nire dirukutxa propiora, aplikazioa dakana, sartzen da, como ja, €4 horiek kobratuko dizkit, edo zorko dut, edo ingo dekun formatu hortan, ez? Gero ere bai, baditu beste aukerak,
hemen den herreran ere bai, dakagu igual arazo bat dendak eta hori sortzeko aukera, badago beste osagarri batzuk, edo postreak, edo esnekiak, edo ogia hartzeko, ez? Adibidez nahi degula jogurrak, bartzen dugu, litroko jogurta nahi dugu. Larreta etxekoak hartzitugu, ekologikoak, eta nahi dugu mailokoteizkoa, taka, erosi, berdina. Hola dago, zea guztia. Aukera ezberdinak, eta hori da interesantea, nodo bakoitzak erabakitzea zer ofertatzen duen, ez? Gaur egun, hau da, dena bai herreran eta bai grosen. Azkenean, sukalde berdina dakalako. Grosek eta herrera independente hau izango lianean, segurazki hau bi egin barko liatzeke, ikusiko da ez, baina plantean du, baina, nahiko ondo funtzionatzen du. Eta gero izango zen, asteazkenekoa. Asteazkenekoa, jazta, ikusten dezimen zer dagoen. Barazki menestra, egalu zen panada, fideua oiaskoarekin. Irua guztetan ezkit, hartzezu bat, bakoitzetikan bat. Eta gero zatetu, baina ni fideua zalena eta nahi beste bat. Probatzen dut eta, uzten dit, eta orduan errepikatu bezaket, gehitu. Eta orduan ja ditut lauak, ez? Ja lauak ditut, dena aukeratu dakat, orduan juten ez zerrendara, eta aukera dakat berriro ikusteko zer dakaten ziurtatzeko, abera jaioren batek. Hemen azaltzen zaizu, zer erosi dezun, karrito dela kompra eta guzti, eta zer hartu dezun kubotan sartzen dana. Behin hori eginda, geni ordenagailu ginez nahiz oso ondo ibiltzen. Eta orduan ja izango zen, eskatu. Eskatu ematen baldin. Baina june egin zait, berriro. Eskatu eta eskatzerako hemen jartzen zaizu, dakazun guztia eta jartzaizu. Noiz etorri nahi zu, astelenean, asteartean, edo noiz asteazkenean, ostegunean. Aplikazioetan jartzen baldin ja, etorriko naiz astelenean jasotzera, eta asteazken, eta ostegunean. Eta orduan ja hemen azalduko zen bertan, eskatu eta ja bidaliko zuen informazio guztia. Ez eta egingo, detik bestera, nos vamos a liar urrengo astean, eta orduan egingo dugu honean ez gatorriko ematea eta perrak. Ez dakit zerbait gertu nahi dezun, o dudari dakazuten, funtzionamenduaren inguruan, edo... Oraingoz ez. Oraingoz gure formatua ordainketarekin da, kontrola eramaten dezu bazkideetan, bazkide bakoitza esatitu, ni aste honetan menu hau nahi dut, hilabete honetan menu hau nahi dut, disaitzen gara izatean lau asteko zea batekin ez, koltsoi pixka bat izateko, eta kuota izango zaizu, orduan menua eskatzezunean kuota izango zaizu ez dakitzen bat. Orduan ja, esan dizen dugun bezalaren ez, 180 izan kuota osoa 8 taper ez. Orduan 180 horiek esatezu ekarri behar duzu edo banku kontu korronte bidez ingresoa eginez, edo jasotzera etortzeanean pagatzen duzu. Eta gero hor diru kutxa hori ikusten zana, ez? Gero, aterako naiz hasieran ikusten dana, hasieran zegoen hori. Denboraka. Hemen hasieran nola ikusten leheno jartzen beltza eta hemen behar zegoen diru kutxa txiki bat. Hor dago, hemen dago, bazkide honek dakak balantzea 20,5 negatibo. Orduan, noizean behin, edo gora zei barzaio bazkideari hori horrela dala, edo ingresoa egiten duenean, esaten du, sartuko ditut, beste 40 euro, kontutan izateko hori. Gaur egun ondo zen, aplikazioa indartzen jutean enean, edo ahonditzen badoa, kontabilitateare bai sartzea honontara izango zen la letxe, ja, baina hori ere bai utziko dugu, aurrera begira, bekuntzak lortzeko tari. Zer daka ona, aplikazioak ere bai dakana ona, menu erdia eskatzen duenari ez dio uzten, lau taper astelenean eskatu behar dituenari, ez dio uzten asteazkenean sartzen. Ere hartzeko lautaper, zatik zure menuan ez dago sartuta. Vegetariano eskatu denari ez dio uzten arrai plater bat eskatzen. Eskatu ezake, baino pagatuz, baino ez kuotaren barruan. Orduan, base guztiak zuke kenduta dakazu. Hori lehen, Googleen lan egiten genunean, batean vegetariano batek eskatzen arraia. Eta zu adi zeuden, edo gero arraina eskatu dit, honek, eta orduan zatikan, eta gero karo eskatu behar diozu diru gehiago, da un poco show, honek errazten du, lan guzti hori errazten du pila bat. Eta guzti, karo, hau da pasaje honen tresna bat, gero erreplika gehiago ateatzen badira, eskaintzeko izugarriko tresna da, oso interesgarria, eta gainera, denda formaturako ere bai guk, nik ebintzat herrera mailan, egin nahi deten formatu horretan, ere bai interesgarria da, zetik azkenian
hor dakaztu eta hemen dazkazu produktuak, eskatu aurretik, eta gero etorriko zera bila, baina ja eskatu dezu lehenago. Ez da hemen euki behar zula inbertsioa lehenagotikan, ez? Horrek bai funtzionamendu hori laguntzen du. Jogurrekin guk, ostiraletan eskatzen diogu jogurra, astelenean ekartzeko, formatu berdina. Zakit gaitu nahi zuen zerbait, edo ulertu ez dute, o... I que després, o sigui, totes aquestes comandes es tradueixen en una taula de cuina que és vamos, o sea, no, és com tantos d'esto, tot ordenat, tot bé, tot net, ala. Horrek, eta ikusi sukaldariaren lagin duen aurkeinua, horrek katzen duen zen dut, taula de kuina, zen duzu? Horietako taula bat, zinetan dana automatiko atatzen zaizun, eta, ez, errezatzako tepu zela, ez, nik abagari izan naizela, ez, ez zure handi joala. Hor gaine interesgarria da tabla horretan azaltzaizula, lasaña, atunana, 32, dobleak, 4, triplea, irukoitza, 2, vegetarianoa, 2, alergia honekin, 1. Osa, tabla dago, perfectoa egina, ez? Orduan, gozada bada, zentzu hortan, ez? Gero, ja izango da, lan humanoa, tabla hori ondo jarraitzea, pero bueno, hori da interesgarria dena. Tresnak, és que la vam crear entre jo i un informàtic que ha treballat a l'IOS, que a través ens trobem molt a un espai autogestionat de barri i al final hem començat a fer aquesta eina. Bai, bera, eta Talaios kooperatibako beste kide bat askotan topatzen dira gure auzoko, egia auzoko espazio autogestionatu batian, eta horren izketan eta azkena tresna sortu zuten. I llavors vam veure que arrel d'aquí podia ser com el començament de començar a crear eines que es poguessin compartir entre les cuines comunitàries, no? Eta bendik asistiran pentsatzen edo, aukera dagoela da, lanabesak edo sortzeko, sukaldez berdien artean partekatzeko, eta etorloko lanabesak, zuek egin sortu nahi batzu, zuekin partekatzeko. I també tot això lligat també a un discurs que té, sobretot ell, que és informàtic, a un discurs de sobirania informàtica, d'informàtica autogestionada, del hacker, de tal, molt, molt interessant, que llàstima que no estigui avui també per explicar, però si no ens faria massa llarg. I llavors vam decidir que això seria com el capital inicial de Basajaun, en principi, no? I així va ser. Era ulertzeko adibidez, Herrerako sukalderen ikuspuntutik, ez? Azkenean lanketa zuzena da Herrerako sukalde Basajaunen ere bai integratua dago, ez? Da Herrerako sukalde zain izango gai hau mantentzeko. Honen mejora horiek zuk esate dituzuna gero egiteko ez da gai bakarrik, ez da muskulatura, komunitate bat bilatzen zunean komunitateak askotan txikiak era, ez? Orduan behar deguna da komunitate ezberdinen batura denentzako balioko duen zerbait sortzeko, eta aplikazioa adibidez argi eta garbi dago, ez? Beste gat izango zen, baratzak gehiago behar izatea, edo abeltzen gehiago behar izatea, edo euskalo zer gehiago, ez? Hori idazteko dago, baina aplikazioa ja idatzita dakagu hasiera, ez? Eta orduan hori interesgarria da, hor dagoela gauza bat oso potentea izan daitekena, batuketa ezberdinak sortzeko, ez? Aurrera begira. I també que, o sigui, tenir, ja quan érem 60 socis, tenia l'UNAix 20 hores a la setmana teclejant taules com un xino, no aporta res ni de polític ni d'humà al projecte. Llavors és una feina que si ens la podem treure i mecanitzar i que l'UNAix aporti el que és més humà i més polític, doncs millor. Azkar batian edo hori uki baino lehen, uno esaten zela 2 ordu hastian, tekleatzen eta aizzelak eta egiten, eta orain modu automatikoan edo egiten dela guzti hori, eta uno esek beste lan batzuk egin ditzazkela, ez? Edo orain pasatzen gara Groseko nodoaren zehara, ez? Orduan konturatzen gara Herrerarekin bakarrik ez dela posible, eta orduan bai saiatu izan zen egian sortzea, saiatu izan zen beste gudan, baina azkenean lortu zen Groseko Marruma elkartearekin hitz eginez, banaketa proba pilotu bat egitea Grosen bertan, ez? Honak esan nahi du, Herreran sukaldatzen da, Herreran egiten dira, eta gero, behin Herreran eginda, Grosera eramaten dira
herrerak eduan funtzionamendu berdinarekin. Orduan horraz izan, galtza groseko sukaldea. Hau sortzeko, lehen esan dugu herrera auzokoko bazkideak zirela, groseko jendea indana bauzkidetu da konfederazioko, pasajaun konfederazioa, elkartean, ez? Konfederazioa izango da lortzen badin badegu zeo zer, ez? Baina, bueno, eta hori ja, paus hori eman zuen, ere perriz dira Aitorrek. Bai, bueno, la idea de generar un nodo de repart, bueno, es que no sé ni com se diria en català, un nodo de repartiment a gros, ve una mica d'intentar entrar a l'espai de Marruma sense ser molt invasiu, no? O sigui, quan tu crees una cuina comunitària o quan tu necessites un espai per cuinar, necessites com molta infraestructura, que són neveres, congeladors i de més, que poden ser des d'un principi, quan l'alcalde no coneix la iniciativa, doncs molt invasiu, no? Llavors, amb això, amb una nevera ja en tenim prou. Esaten du pixat, idea hau edo sortzearena izan zen, eta izatela modu bat edo, grosean ez izateko oso invasiboa zen, honek azpiegitura bat behar du, neberak behar ditu, kongeladorak behar ditu, eta orduan, modu honetan, groseko herrerako azpiegitura erabilita, grosean zerbitzua eman dezake. Llavors, d'aquesta manera, si tota la infraestructura gorda la tenim a Herrera, diguéssim, i allà amb una nevera en tenim prou, per rentabilitzar una mica el que seria el cost afegit que comporta això, amb 10 persones o 15 que t'agafin un menú ja en tenim prou. Llavors, així la gent també va veient com funciona la idea, es va escalfant, i un cop ja pugem de socis i arribem a 250 racions a la setmana, que seria com el breakpoint, doncs ja podem començar a xerrar de ficar més infraestructura dins d'aquesta elkarte. Eta orduan, puntua dela, 250 razioetara iristea astean, ze horrek egiten du bideragarri, eta orduan ja hasi daitezkela edo, groseko puntu hortan edo, ja sukalde propioa edo sortzen. Bai. Momentik erantzuna ez dakigu. Kuestioa da, ikusten duguna da, honek induna da bai herrerakoa eta bai grosekoa indartu. Osea, pixkenaka bai herreran eta bai grosen gorakagoaz. Daude aspektu ezberdinak, ez? Aspektu bat da nik libreago nago gauzak egiteko, nikoen ikastaro bat egitea lortu dut, denbora dakatelako eta izango tablan bekiratzen denbora galtzen. Orduan, horrek lortzen du, baina gero ere bai publizitate mailan azkean bi auzo gertu daudenak dira, ez da bat Donosti izan eta beste ez, bi auzo gertu daudenak dira, ez? Baina, bueno, kuestioa da zer lortzen ari da, honekin lortu duguna da, egonkortzea gure sukalde bat. Probatzea errealitatea izan daitekeela. Osea, azkenean honek behar duna da komunitate muskulatura bat. Komunitate muskulatura dakasunean, sukaldea posible da, degazkean kriston lana egonda sukalde mailan eta banaketa mailan, eta guk demostratu ezaguna da, posible dela. Behar dira, bazkideak. Eta behar da muskulatura, ez? Tambien muskulatura hori eukita, aurrera behira jun daitezke, ez? Eta orduan, bere alde honak ditu, ez? Pila bat, bueno, dakit. Kuestioa da hori. Noiz arte, ez dakit, bain, adibidez, inoiz baino beto gaude. Orduan, esatezu jo, pues, que siga. Ez dakit ondo zaudenean, que siga, ez? Gero ikusiko da, badalako etengabeko ekintza bat berriro. Azten gerean sukalaten grosen. Bueno, replanteo de cómo tiene que ser comunidad, nola izan behar duen bestean, orduan da poliki, entorriko da. Hau da gaur egungo egoera. Gauze 3 sukaldari jornada erdian, sukalde buru bat eta 2 jornaldian herreran, lanean, eta ateatzetu 352 razio astero. Astelenetan 174, eta asteazkenean 136. Jende gehienak eskatzen duelako astelenetan 4 plater eta asteazkenean 0. Hoi da, errealitatea hoi da gehiengoa, ez? Eta asteazkeneko errealitatea ondina da, menu osoa doakatenak jarraitze dutela asteazkenean eskatzen. Gero dakagu grosen 124 razio astero eta herreran 218 razio astero. Ona da pixkanaka igotzen ari gehala, sentsazio hori dakagula, ez? Txarra zer da, askotan dela igotzen dan benean, hilabete batean jetxiten da. Eta hoi da
probatzen gaudena, ez? Ikusi behar da, ze gertatuko da abuztuan, ze gertatuko da zean, ez? Baina, bueno, aurrera doa, eta hau da lortu deguna, tresnak partekatuz lortu deguna da, baten indartze hori, ez? Azkenean razio guzti horiekin bat funtzionatzen du. Aurrera begira, ikusiko dugu, ez? Azkenean menua aurkezten duena, menua jasotzen dituna, abisatzen duena ez dezu menua egin, eta banaketa egiten duena. Azkenean gero ere bai guzti hau banatu behar da. Horan sukaldatzen dezu, eta gero atxaldean banatu behar dezu, eta gero hurrengo gunean egon barut eta perrak prest, minimo beste batek banatzeko edo etorri bartzea zure bai banatzera, ez? Horan banaketa hori burutu behar da. Horan jende etortzen da, eta jendea normalen ez da ados jartzen etortzea momentu berdinean. Orduan horregatik, postordu horiek, astean postordu minimo, dira hori, eta gaur egungo horretan ematen du, bai alde batetako, gaur egungo egoeran hori dena batzeko, ez? Atletikan daude, oraindik ordu asko Aitorrek sartzitunak ez daudela ordainduak, edo nik nire ordu asko ez daudela, denak ez daudela ordainduak. Baina, bueno, pixkanaka, ordaintzeko posibilitatera iristen ari gara, ez? Eta hori da interesgarriena. Erdian ere bai. Entre comillas. Gero, hori zer da, proiektuaren bizigarritasunari begira, azkenean behar deguna da komunitatea sendotzea. Azkenean gure bai Krosen eta bai Herreran behar dena da sendotzen jarraitzea komunitatea. Komunitatea sendotzea ez da taperrak eskatzea, bazkidetzea, sino que azkenean komunitateak sortzen horretan indarra sortzea. Azkenean, lehen esan dugu asamblea da bezala funtzionatzea, planteatzea gauzak indiko diela, orduan, bai da egia sukaldetikan lortu dengun hori, beste aldetikan, komunitate aldetikan ez dugula hainbeste hori lortu. Oso zaila izan dela gore bai, Osa, nahi dezu bazkari bat egin, pones fetxa, elkarteak itxitak. COVID, el esto, no sé qué, izan da un poco kaos. Baina bai da egia ere bai ez digula utzi egiten komunitate lan bat. Eta hor, ne ustez lanketa potentea dakagu bai Herreran, eta bai Krosen etorriko da, zatik azkenean hor, balana, eta bai. Denetarik. Hasi ginetikan dago jende oso ezberdina. Bai dala politare bai, hoi gaine marrumakoak komentatu zion Aitorri, hoi berriena komentatzeagatik. Azkenean marruma bada elkarte bat, alderdi politiko batera nahiko lotua, bestea, eta honekin esatezuna, ze heterogenea dan jendea, ostras, jende ezberdin asko etortzen da, ez? Herrera mailan adibidez, gure 30 bazkidetikan 7 jubilatu dira. 7 jubilatu dira, eta gainera ez dira zarretxeko jubilatuak, kurioso bada ere bai, ez? Komunitateari begira ere bai aztertu garen gauza bat. Gero daude, guraso asko, gazteak ere bai badaude, ezkeda, super ezberdina jendea, oso ezberdina da jendea. Hoi da polita ere bai, ez? Ezkean, nik kontuatzen izan Herrera mailan, apuntatzei dela jendea ez dutena ezagutzen, eta ni Herrerako naiz de toda la vida. Eta, eskau ere bai komunitatea da, ez? Eta zentzu batean hori da polita, ez? Eta orduan, baina lanketu behar da, nola ekartze dezu jendeari, nola esate jozu jendeari hau proiektu politiko punto bada, ez? Azkenean sukaldari begira, azkenean ulertu behar dute. Denetarik. Ez que daude batzuk esatezuna pentsatzen zinula egongo zeinela, esate dizutela apuntatzen dira, eta ez dute aguantatzen, eta azkenen hoetzaia ondo etortzen, o berandu etorriko dira, o jo que se, bakoitzak ikusiko duzen nahi duen. Horregatik dago komunitate lanketa sendo bat, jendeak ulertu behar du hau ez dala, nik taper bat hartzen da, ez da denda bat. Hau ez da hartzen dut taperra eta jazta, ez da un eroskik hartzezula kanelo jakor, ez. Hemen dago lanketa bat, eta hemen aratago doan gauza bat dago. Eta hor falta zaigu guri puntu bat interesarria dana. Azkenean, igual Donostiako auzoak eta guzti bazaiagoa da, ez dakit, baina behar dugu lanketa bat. Eta COVID-arenak asko bizorratu digu, individualismoa asko ezabaldu da, baina lanketa potente bat dago, ez? Lanketa horri begira jarraitzen juteko,
bazkean nahi duguna komunikazio kanpaina sendo bat sortu, ez? Indartu, bai Krosaldetik zeatu, baina aprobetxatu zegero Herreraren komunitate kanpaina batekin, lortzen dugun jende berri hori izatea, eta gero ahoz-ahozkoaren bidez, eta jendearen parte hartze duten jendearen ze gustora dauden ikusi, jendea gustora dago, sentsazio hori bai dagoen jendea oso gustora dago, orduan, kanpaina horien bidez, esatea, berriro jendeak hartzea, jende asko dago ere gainea, ez dakiela existitzen dana. Hoi da kuriosoa, ez? Bueno. Eta gero, hori ez, behin kanpaina horiekin, eta behin ja sendotuta Herrerako sukalde, digamos, baina nodo ezberdinekin, iritsiko da garaia, ez dakit ez, igual bi nodo, bi zea egongo dian, igual iritsiko garaia, beste nodo bat bilatzen deguna, edo ikusiko degun nondik handan, ez? Oandik idatzi gabe dagoen zerbait da, ez? Baina egongo zan guai, ez? Sajaunen horregatik dalako, behintzat, hemen digutxira, 3. nodo bat egotea, gutxitze diot, auskalo denbora, baina, hola, ja, konfederazio bat sortu alizateko, konfederatzeko 3 behar ditugu, ez? 3 proiektu behar ditugu, ez? Eta orduan hori interesgarri izango zen, ja lantzen hasteko lehen egin deguna, ez? Komunitate bakoitzaren ahuluneak, komunitate bakoitzaren sendoguneak eta guzti hori, ez? Eta hori interesgarri izango zen, moi da, etorkizunari begira eta bizikarritasunaren begira sortu nahi dugun hori, ez? Jutea jartzen eta batez ere bakoitzak bere jakinda, bakoitzak bere komunitatea sortu behar duela. Azkenean hori dalako garrantzitsua, komunitatetik egitea, baina erakutsiz ere bai, sukaldatzeko beste modu bat badagoela, ez? Azkenean ere bai, errespetuz elikadura jasangarriari, ez? Azkenean oso interesgarria den gauza bada, oso guk aprobetxatzen dugun janari guztia, komunitatean sukaldatuz, egiten du ere bai, ikasketa bat, ez? Hori jarri dugu azkenean gizarteare elikatzen moduko hezkuntza, ez? Azkenean jendeak ulertzea, jatea ez degula inbeste bota behar. Garaikoa jan behar degula, ingurukoa hartu behar degula, hasi behar gerala berriro ere bai, lehen egitezan bezala, ez? Azkenean, batzutan pasatzen gehala, nahi dugun dena edozein momentutan me apetece guacamole. Guacamole ez dago hemen, ez dakit nola esan, ez? Orduan, hasi behar gerala ere bai, hortan pentsatzen, eta bai, aurrelez aurretikan eskatuz, lortzen deguna da, benetako janari guztia aprobetxatzea. Askotan guk zaborrera botatzen den alimentoa, zero da. Aprobetxatzen delako dena. Arraina eta, ya te digo, la mítica del gato, la imagen de que sale los huesos, hori da gure sukaldea. Azkenean arraiatek aprobetxatzen da dena. Eta gero gainezurak salda egiteko ere bai. Horregatik, dena aprobetxatzen da. Sí, si no estem al residu 0, estem al 0,5. O sea, es como matemático. Herrera, industrigunerik ja ez du. Leheno industrigune bat zan, ja ez da. Ja da el barrio olvidau. Horregatik Donostiaz gara sentitzen, baina da el barrio olvidau Donostikoa, ez. Orduan horrez dagoela igual langile pilo bat, golde bat kristona etortzen dana. Badago jendea, badaude ofizinak, badaude ez, jendea ibiltzen da. Komunikazio mailan Herrera superkomunikatu dago. Topo, tren, pasaia, bestean da. Badago gune batean jende asko pasatzen dela, baina era berean bizitza egiteko igual nahiko
abandonatua eta igual den da gutxi, obrak egituztenean super egituzten bezala, dago aztutako herri bada, zonalde hortara gero eta immigrazio handiagoa etortzen ari da, gauza asko hortatzen ari, aldaketak pila bat dira izaten. Gero adibidez, interesgarria zure galderan da tabernak sartu dituzunean, eta bai, ez? Azkenean honek ez, ni gabez tabernarian, nik tabernarian lan iteet, eta 23 urte ja daramat taberna horretan lanean. Eta nire asiatik anzaten, hau ez doa zure tabernaren kontra? Eta, esan jendea, ez doa, ezberdina da. Hau da zuek taperrak etxea eramatea. Ni barkatu, nik taperrak etxean dakatelakoen ez egituko zurekin pote bat ez utziko pote bat hartzea, edo gustora baldin banago leku batean afaltzea jungo naiz, eta hongo naiz konpainia batean, ez? Taper bat zertarako da, zure bizitzan ez zenen iristen gauzak sukaldatzera, edo ez zeren iristen, ja ez bakarri sukaldatzera, erostera. Azkenean erosketak egiteko juten gera Mercadona, Eleston, etxe guztioetara, eta batean hor komodoa dago jutezean, jenas Elesto eta diruan orentzako hau da kontra, hau da, ja ez dezu hori egin behar, hemen da kasu sukaldatua, eta gainera auzoan eta hemengo janariekin eginda, eta gainera elikadura izango da, garaian garaikoa. Orduan, hor dago puntu bat, horrek zer ekartzen du, gero ostirala, horretik iten dugu astenetik ostegunera ere, bai. Ostiralaren bat eta igande guzten degulako hostelariaren esku edo jendeak bere gozioan jarretzea eta elkartetan ere bai, bere logika dakalako ostiraletan ja sukaldeak bete egiten direlako. Orduan, bere lanketa da, azkenean ulertu behar da dela osagarri bat, gauza ezberdinen arteko osagarri bat, ez? Gero horrek esan nahi du gu iritsik intezgela batean fabrika bati ematea, bosteunentzako guk ematea, baser txungo, orduan ez genioke beste emango. Sortu daitezkela bai olako gauzak? Bai, ezakit. Eta beno, bukatzeko, hau da, gure etorkizunari begira zer? Idazteko dakagula. Hor dakagu, Herrerako sukalde, Gorseko galtzagorri, eta Basa Jaunen elkartea berez ideia dela da, ez? Denak, individu komunitate ezberdinak konfederazio batean sortzea, ez? Hori izango zen politena. Eta gero saretzea, noski, jende ezberdinarekin saretzea, ez? Azkenean ekoizleak beharko ditugulako erabiltzaileak, beharko direlako gauza pila bat. Baina hau da, txurian. Zergatik? Zuk esan den leheno galdetu izunaren abera. Oaindik ez dakigu nola funtzionatuko dugun edo nora jongo geran, ez? Gure bide honetan inkoherentziak ere bai baditugu, nola bazkidetu behar dan, nola egin behar dan, guzti horretan dakau kristoren lana. Horregatik txuria, eta aurrera begira ikusiko dugu. Hori bai, baina gu gustora gaude, ikusten gedegulako, sukalda etzakego modu hau egin daitekela. Probatu dugu egin dezakegula eta egin daitekela. Hori. Honekin guregatik. Beste galdera, o lo que sea, o... Jendeak askotan galdetzen du, nik badaude batzuk ezagutzen dituzula, gero askotan da familiari gustatzen zaion jende guzti, azken gustokoa izan behar dure, bai, ez? Eta familiak ulertzea nola izan behar duen eskaera, eta guzti, baina badaude batzuk, igual hartu izan dituztela, bi oso, beste batzutan bat oso eta bat erdi, gero aldatzen dira eta igual osoa bakarrik, eta batean gero berriro bueltatzen dira. Nik adibidez, txikiak ditudanean, plater gehiago eskatzen ditut. Ni aste bat umekin nago, beste batez. Orduan, aste horretan, badakit, nire kuota zaparte, eroste ditu dela, beste, adibidez, burrengo astean raia baldin badago, 2 platera raiana gehiago, eta badakat 3-rentzako, arraina. Hor ekilibrio bat bilatu ezakezu, baude batzuk bat eta erdi, horren arabera. Horazkean, lanketa ideala izango zen asko egotea, baina ez daude asko. Hoi da arazoa. Herrera azkenean aztutako auzo hori obretan egonda igual 15 urte, gero pasa de todo hor, ez daude hainbeste, jendea junda desagertzen, ez? Eta daudenekin ere bai hitzekin da, orduan azkenean lan egiten degunak da, gero interes gehien jarri duten ere bai, ez? Guztiatzen gera jende guztiekin egoten, ez?
baina batzutan ezin da. Eta gero gertatu zaigun beste puntu bat ere bai, lan egiten degunekin prezioen igoera, batzutan ezin dut inasumiblea da. Orduan bilatzen duzu, igual beste puntu batetik, igual ezin da herrerakoa izan, baina inguruan dago beste modu batean lan egiten duen bat, edo azkenean bilatzen dituzu babarrunak, etikoki landatzen duen batekin, ez? Hitz egin dezakezu, Naparroko jendearekin, Arabako jendearekin, eta inkluso Zamorakoak, o lo que sea, guain adibidez, Obanoseko babarrun gorria ekarri dugu. Ez dagoelako hemen, herrera inguruan eta inguruan ez dagoelako, ez? Hor dago etikaren esuntalen adibidez, aurkeztu ikusten hitz egiten ongera, ez? Ze punturaino izan zaitezke egunean etikoa. Batzutan ez zera iristen. Saiatu bartzera alden neurrian gehiena izaten, ez? Horrera baki badago, ze puntura arte iritsi gaitezken jeistera, edo 75 arte egon gaitezke, gutxiago, ez? Baina, hori dena komunitateak erabaki beharko luke. Ez gu, komunitatearen lan bat da, ez? Bai. El tema del consum de proveïdors, també anem veient que cada cop que agafem més força de socis podem consumir productes més ètics, això per començar. I després també, ja vam començar agafant tota la verdura, diguéssim, a les hortes de l'Ezo, que les tenim a 1 quilòmetre de la cuina, i llavors hem anat veient que hi havia hagut alguns problemes com per aconseguir alguns productes, sobretot ceba i pastanaga, bàsicament, que és quasi el que agafem a nivell industrial. La resta de verdures és quasi tota de l'Ezo. Bueno, gero eta jende gehiago izan, gero eta aukera gehiago daudela, modu etikoan edo politikoagoan edo kontsumitzeko, eta barazki guztiak edo Lezoko baratza batzuetatik arateratzen zituzten, gainera, elikadura burujabetzaren zeran eta gaian oso kokatuak daudenak, zera tipulak eta zanoiak zik, horiek ez dila hemen gehiak ematen, eta orduan hori modu industrialen ez dituztelak. I l'any passat ens vam proposar consumir les llegums ecològiques, ja ho tenim, això des de fa 6 mesos, i aquest any ens estem proposant ara consumir la pasta d'obrador artesanal de Renteria, per exemple, és com anar a poc a poc. Eta gero ikusten dena adibidez, zer da kilometro zero. Adibidez, hor dago beste galdera batez, azkenean janarian begiratu behar dugu, eta dendaria, azkenean dendari txikia, esan behar diozu igual bizita guztia daraman dendariari ez ekarri berezu kilometro zeroko janezea. Orduan hor dagoek bai lanketa bat, kilometro zero bai denda guretzako bada, ez? Azkenean netzako denda hori gero auzokidea jetxi behar duena horre erostera hori bermatu behar da, horiek ezin ditugu galdu, ez? Adibidez herreran hor guaridez hain plantatzen dugunik nire aldetik nahi denda bat sortu igual ekonomatoa o lo que sea ikusiko du zer nahi dugun egin, hortara denda galtzen ari geralako, komertzio txikia galtzen ari geralako, eta orduan hori interesgarria da, eta orduan hor etikoa da esatean, ez ditut erosiko honi ez dakolako ekologikoa edo ez dalako kilometro zero. Zertatzen da, batean ongera patatak erosten de Jaén, eta ez zago patata gertugua, baina hoi daka, COVID-an horreko hoi daka, ez? Hor dago, puntu bat badala debatiblea, baina hori zein da interesgarria? Komunitate bakoitzak debatitzeko eta erabakitzeko interesgarria dena. Gero, pilo bat gaudela eta sukaldeak landatu eta landatu dezakegula ez dakizen babaratza, pues claro, eskeni dezakegu bai hasta dendari txikiari, baina ikusiko da hori da es futuro, ojalá que llegue, horako futuro bat. Beste.
La persona d'un cuiner pues ser una professional i passar una pena d'aquestes. Tots tenen problemes, però... No. Que és el motor. Bai. El primer motor, sobretot, és, com he dit abans, no? El construir una manera de que la feina del cuiner, que sempre ha sigut una feina que s'ha vist des de servir a la gent pudent, a la gent que té diners, no? Com fer-ho d'una manera... O sigui, no només no servir a la gent pudent, sinó fer-ho d'una manera anticapitalista. No? Llavors, el primer filtre que s'ha de passar és polític, evidentment. O sigui, vull dir, tu vols això o no vols? Perquè si no, no té cap sentit. Guanyaràs més diners a un restaurant, també t'hi tiraràs més hores, però guanyaràs més diners. Llavors, una altra cosa que suposa és nivell de vida, perquè nosaltres treballem de dilluns a dijous, i també, doncs, o sigui, no entrar en dinàmiques tan exigents i tan brutals com les d'una cuina de restaurant, que moltes vegades acaben inclús amb la paciència, amb el cap de molta gent, sinó poder mirar la cuina des d'una manera més política i més propera a una raó humana de donar de menjar a la comunitat, que no des d'un àmbit competitiu de cuinar més ràpid, millor i més barat que ningú. No? Això és com una mica la visió que tinc jo d'això. Nik ere bai gehituko nuke puntu bat leheno bai planteatu zuzen, bueno, se me cago en pilla con la historia. Bai, qui treballa els tècnics aquí, també, Claro, kontua da. Ni dakidan atikan, Aitorren nago da militante politiko bat eta gero sukaldaria, ez? Orduan, hor dago erronka, ez, edo? Eta gero bai da gauza, azkenean komunitatea haunditzen baldin bada, sukaldarientzako errezago izango da. Hor dago puntu bat, Aitorrek ere bai egiten duen lan bat politikoa eta komunitateoa da. Azkenean, nire ustez, Aitorrek sukaldean egon barko luke balu bakarrik, asko lasaiago egongo zen. Osea, eta egongo komunitateari begira lanek egiten, baina komunitateari begira lanetan da bilez. Orduan, erraztasunak puntua dira, lankargak entzen badituzu komunitateak sendotasun bat baldin badaka, bazkean daude gauza pilo bat, laguntzen didate, eta orduan nien ez preokupatu behar hainbeste, egiten dut ez eta ez diotatera behar argazkia, egiten dut eta ez dut komunikatu behar, ez da ez jun behar egoitea. Orduan, haude lanketak ere bai, kanpotikan sukaldari lagundu daitekenak. Eta gero dago beste puntu bat, ni sukaldaria ez naiz, sukaldean lan egiten eta bernan, kapazitate izugarriak, jo creo que dozin sukaldean lan egin dezaketan, baina era berean ere bai, komunitateak lagundu ezake sukaldatzeko momentuan gauzak egiten, sukaldea ez da zaila. Sukaldeak behin nik Aitorrek jartzen duen gauza berena da, gia bezala izugarrizko lan badagoela. Orduan hori ere bai hori ikusteko gia bezala izugarrizko lana dago idatzia eta ja eramana nola erosketak egin, nola zerranteatu gauzak eta nola egin gauzak. Orduan horrek ere bai gero jendeari errazten dio, ez? Osea, ez da izan behar sukaldari bat buak dela letxe, zatzeko. Argi dago politikoki ere bai interesatu behar zaizula, ez? Eta gero esan duna, astelenetik ostegunera lan egiten dugu. Eso en hosteleria, tela. Orduan, eskerrik asko eta hori, edozein gautu da badazute, hor daude web horria eta dena eta deitu lasai eta hemen gaude.